Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan lehenengo mailako ekuazioak zelan ebazten diren ikusiko dugu. Ekuazio bat ebaztea, bere soluzioa aurkitzea da. Eta horretarako urrats hauek jarraituko ditugu. Urrats bakoitzaren ostean eratuko duguna ekuazio baliokide sinpleago bat izango da, bai? Isa bakandu arte. Eta zeintzuk dira urrats horiek? Lehenik eta behin gaiak atalez aldatuko ditugu. Ez ezagunak dituzten gai guztiak alde batean utziko ditugu eta ez ezagunak ez dituztenak beste aldera eramango ditugu. Gogoratu gaiak atalez aldatzeko kontrako edo aurkako ikurrarekin pasatu behar ditugu da gero adibidean ikusiko dugun bezala. Gaiak atalez aldatu ondoren eragiketak egingo ditugu, bai? Adierazpen algebraiko horiek laburtu, antzeko gaiak elkartuz. Hori eginez gero, ez ezaguna bakanduko dugu, soluzioa kalkulatu eta soluzioa egiaztatuko dugu, bai? Gure ekuazioa hau da. Lau gehi lau isa berdin minus 8. Lehenengo urratsa esan bezala. Alde batean isak edo ez ezagunak dituzten gaiak utziko ditugu, eta bestean zenbakiak edo isak ez dituzten gaiak. Lau isa lehenengo atalean utziko dugu, eta aldatuko duguna lau hau da. Laua plus ikurra dauka, bai? Beraz, bigarren atalera pasatzeko kontrako ikurragaz, minus ikurragaz. Minus lau. Ekuazio baliokide hau eratzen dugu, bai? Lau isa berdin minus 8 ken lau. Orain, zati hau laburtuko dugu, bai? Lau isa dagoen bezala utzi, minus 8 ken lau, minus 12. Hurrengo urratsa isa bakantzea, bai? Horretarako laua bigarren atalera pasatu behar dugu. Zein da laua eta isaren arteko erlazioa? Laua isa biderkatzen dago, ezta? Beraz, bigarren atalera pasatzeko zatitzen pasatuko dugu. Isa berdin minus 12 zati lau. Orain geritzen zaiguna soluzioa kalkulatzea da. Isa berdin minus zati plus minus 12 zati lau hiru. Gure ekuazioaren soluzioa isa berdin minus hiru da. Ondo egin dugun egiaztatzeko, zer egiten dugu? Isaren balioa, minus hiru, bai? Ekuazioan ordezkatu. Lau gehi lau bider minus hiru berdin minus 8. Lau plus bider minus lau bider hiru 12. Beraz, lau minus 12 berdin minus 8. Lau minus 12 minus 8 berdin minus 8. Hau egia denez, bai? Minus 8 berdin minus 8 gauza berdina denez, gure soluzioa ondo dagoela badakigu, bai? Momentuz hauze izan da guztia, gogoratu web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.